Eta bigarren mai inguru hau izango da kultur kudeak eta feministaren bueltakoa. Lehenengo mai ingurua ere kudeak eta hitza aipatu genuen, eta bai Aspi eta bai Anek pixka bat esaten zidaten kudeak eta horrek, bueno, lauso gelditzen zaiela edo txirela eroso sentitzen kudeak etakin, irogek ez ziate zer esan, eta beraz kudeak eta zitzengo dugu, bat ipat. Pixka eta aurkezpen bezala labur-labur, bueno, Oskia Ugarte artearen historialaria eta kulturkudeatzaia Ugarte zentro garekidean, 2016-tik, okerrezpanago, eta bueno, beste-abeste Jorge Oteiza Fundazio Museoan, Moises Pérez de Albeniz Galerian, San Telmo Museoan, Kursalean, hainbat esperientzia izan dakoa. Miren Jaio arte kritikaria, artearen historian lizentzia duna eta Euskal Herriko Unibertsitatean arte garekidearen historia ikasitakoa. Eta, bueno, bai, oparrein dezu, orduan igual lehutzuko izu bakoitzak kudeatzen. No, nik topadu. Bai. Eta Uxue Arrieta, artista, zinegoia, beste traktora kooperatibako kidea, eta pixka bat horren esperientzia horren bueltan edo hitz egitea etorri dena bai, baina, bueno, zuk zeuk esan diaz behu artista bezala definitzea eta eroso sentitzen zela termino horrekin, orduan, kasi honena zuek ere pixka bat nondizatozten eta nola definituko zenuketen kulturkudeak eta feminista kasu honetan, bueno, nahi duzuten bezala hasi. Bueno, basta naiz. Bai, eske sarrerak dira ez, aurkezpenak pixka bat ula gogorrak. Da, pelikula batean zeure burua ikustea bezala edo. Bueno, bai, ni arte historialari esan duzun bezala, kulturkudeaketara nola iritsi naizen pixka bat azalduko dudan. Arte historia ikasi nuen, eta nik pentsatzen nuen, ongin zuten da, bai? Ertaroa gustatzen zitzaidala eta ikerketa eta unibertsitateko irakasle izango nintzela eta hola, eta amets horrekin ez, hasi nintzen lanean, Nafarroan dugun ertaroari buruzko gune hola potente batean Orreaga dena, eta hango museoan lan egiterakoan konturatu nintzen ez, niri gustatzen dana zela bueno, museotan egiten den lana edo arte zentrotan egiten den lana, bai, kudeaketatik hurbilago dagoen lan hori. Eta horrela izan da, bueno, gero ja ertaro ere aztu nuen, eta arte garaikidera pasatu nintzen, ikusi benen hor, bueno, erosoago sentitzen nintzela baita, eta Jorge Oteiza Museoan hasi nintzen lan egiten, hor bai ja lehenengo hezkuntzan, baina gero ja pues, proiektuen kudeaketan alde batetik aldi baterako erakusketetan, geroago pues, antzituzten eventu ezberdinak koordinatzen, eta, bueno, gero ja, nola kultur mundu hau oso prekarioa den eta autonomoa nintzen, noski, ba, beste espazio batzuekin ere lanean hasi nintzen. Eta hortik, pues, Moises Pérez de Albeniz Galeria edo Kursal edo San Telmo bezalako espazioak, ez? Eta gero amatasuna, baita, bueno, oso potentea dela, ez? Kultur arloan amatasunak oso potenteak dira eta aitatasunak ere imaginatzen dut baita, baina, desde luego, nik ezagutzen duena amatasuna da, terriblea da, nola gelditzen zaituen, lehen esaten genuen ordutegiek guztiak ezin dituzu jarraitu, inondik inora ezin zara erakusketetara joan, ezin duzu ezer egin, ez? Kultur ekintzaileia gelditzen zaizu hor bat batean. Eta, bueno, eta gero etorri zen kolektiboan lan egitea. Hori horrek igual salbatu ninduen, ez? Eta ekarri ninduen berriro kulturaren eta arte garaikidearen mundura. Eta izan zen, Uharten hasi ginenean, ba, zuzendaritzan, laukide elkarrekin. Ez dakite denok ezagutzen duzuen kasua, berezia da, ze 2016an Uharte zentroa aldatu zen erakusketa zentro bat izatetik, aldatu nahi zuten ekoizpen zentro bat izatera, edo behintzat ez jartzea begirada bakarrik arte erakusketan, ez? Baizik eta arte ekoizpenaren prozesu guztian. Eta momentu horretan, aldaketa momentu horretan, zuzendaritza lanpostu atera zen, eta aurkeztu ginen laukide, Nafarroako kultur, bueno, arte garaikidearen komunidadetik gentozen laukide, eta, bueno, zuzendaritza lanpostu atera genuen modu kolektiboan, bai? Edo lortu genuen. Eta horrela gongara 2016-tik aurten arte, bai? Nik uste dut hori dela niretzako edo mai ontara da, ekartzen dudan gai hola potenteena, segurazki, eta esperientzia potenteena, bai, igual gero sakondu dezakagura pixka bat.
Ba, bueno, ni zera, Miren Jaionai, eta, bueno, beste gauze batzun artien, ze, bueno, arte kritikarian, kriston katzande hauki dugu horre, lehen nola bizok, ez da, usu eta bizok, jartzen dugu, bueno, agertzen dana, ba, Miren Jai arte kritikaria zu artista, baina berez ni neuk momentu honetan ez dute arte kritikarik idazten, ez da? Baina, bai, bueno, kontua da, hemen gonbidatu nauzuela, holan, bulegoa zenbaki bariken partaide moduen, eta bulegoa zenbaki barik hemen, zoloko txau zoan ametik gorantza, dauen bulego bata, arte eta ezagutzan arloan edo egiten doguloan, eta, bueno, hiru lagunek edo gobernatzen dugu bulegoa, beak abiak Leire Bergarak eta Hirurok, 2010-an ireki egin duen proiektua Isabel de Banebaren egaz batera, beraz badago lako kolektiboan edo lankidetzan egindako zehoratzen dut, lehenengo hasi ginenean eztabaida zala kolektiboa versus lankidetza, kolaborazioa, eta zer ezberdintasunak egoazen horren inguruen. Pertsona gehiago dauz proiektuaren inguruan, ez bakarrik geu, adibidez bastaki Silvia Coppola, bera artista da, gugaz 2018-tik lanean dabil, eta koordinazioetan laguntzen dozku, Akane Zaraiba, zin ilegalaren koordinatzailea, artista bera be, eta ja hemen iragarkirako tarte bat gaur zazpiterdietan saio bat dugu, zine ilegalarena. Eta bueno, gure itzultzaileak, lehenengo momentutik erabaki genduen webunea euskeraz, gazteleraz eta ingelesez izan behar zauela, proiektuaren edo, bueno, ba, por bate, ambizioa hori zalako, ez da, leku ezberdinetara heltzea. Eta horbe badagoz gure gugaz lan egiten dago izen itzultzailea, ba, bueno, webuneko, bueno. Bai, bueno, gure esparrua da arte esparrua, traktorak edo esparru beran egiten dago lan. Eta gauza asko egiten diez, gure espazioa ez da erakusketa espazio bat berez, bai, erakusketak egon badagoz, formatu txikikoak. Eta, bueno, irakurriko dut, igual, zer egiten dugun edo zer dan bulegoa, praktika eta teoria gurutzatzeko tokia da, hau da webgunean dakarrena, eta ekoiztea, eztabaidatzea, ideia trukatzea eta proiektu artistikoa gauzatzea ditu ardatz, eta hori eitzeko, ba, formatu ezberdinak edo hartzen dira. Nortzuekaz egiten dugu hori, artistekaz batez, eta arte, bueno, eremuko lako eragilekaz, ezta? Eta nortzuentzako, ba, onartu behar dut, batez be, egileak hartzaileak direla, ezta? Artista edo arte eszenakoak dizela publiko oso espezifikoa eta oso aktiboa baita be. Eta hemen dator kultur kuretaren, ez dakit luzatzen ari naizen, lagilegi, ez, zemen baneukan, hori noiz zuon galderari eta burrat markoan, ez da, noiz eta nola ekin zenioten kulturkudeaketari, zer erakarri zintuen kulturkudeaketaren edemutik, eta bueno, esan izena, bulegoa izenak berez badaukala asko edo kudeaketa edo mundutik, ez da, ze hauze edo modu ustuan lotuta dagoela, ze iztegizen arabera lantegi edo ere kunde bateko administrazio arazoa zuzentzen dauzen lekue da, ez da? Baila landa guztiz be, uste dut, inoiz sekulan ez dugula gure buruak kulturko eatzaien moduan ikusi, lehen aipatu duzun moduen, ez da? Eta zer nolatan ari gazan izena, ba, bueno, inaugurazio eguna llegateko ondan, eta orduan topatu behar dugun gendun izen bat, gutariko batek Leirek esan zuena, bulegoa zenbaki barik. Eta momentu horretan bolo-bologoan sormen fabriken politiko edo politiko-kulturaletatik, ez da, sormen fabriken idea edo nozioa, non ikusten zauen, hartzen zauen, nolako 19. mendeko nolako faktoriaren ideia eta, bueno, apur bat, eta, bueno, gu pentsagen duen, ba, bueno, bulegoa berez, askoz be txikiagoa eta askoz be
arruntagoa izan da, eta burokratikoagoa izan da, ba, interesgarria zala, batez bebe, ba, eukalako lako signifikante utza edo adierazle utza moduko zentzun bat, ezta? Neutralagoa zalako, baita be, eta espazio horretan, berez, bulego bata, baina maiak aldatzen duzu, hemen moduan, eta beste gauza bat bihurtzen da. Eta bestetik nik uste dut, izenetik edo gehiago niri behintzat gustatzen jatana da zenbaki barik amaierako hori ez da, zeta be, ez da, indefinizio punto batean usten dauela zeran. Dana dela eta zer edo non, zer arlotan kokatu gaitzu ez, bueno, diru laguntzen arabera, edo lehenengo bidarrez jaso gendunean, bueno, 2010-an edo diru laguntzak bitartekaria ginen. Ez genekien ondo zer zan hori, bai esan gendu, bueno, ba, bitartekaria barli magara, ba, ondo, euro badinote, diru, handik eta gutxira sortu zan sormen fabrika, ba, bale, bale, ba, sormen sortzaile garala, prez gauz, dana dalatan ikustu dut, lehenengo momentutik, kanpotik etorritako izena, ba, bueno, ba, beste batzun erabilpenerako ziren, be, guretzako hauteskuntza zan, apur bat pomposoa igual geratzen den izena, edo hitza, bai, hauteskuntzarako proiektua zan, guk irekin nahi genduna, lankidentzan egindakoa, eta topagunea izango zana. Eta urteekaz, ni oso dezeroso, ni bentsa partikularki oso dezeroso sentitzen nintzen komisariotza edo izenagaz, zeizatez lagun ginen hasieran, baina bata performance teoriatik dator, bestea soziologiatik, Leire bai komisariotzatik, ni, bueno, arte historia, arte kritikatik, baina komisariotza bazanolako, bueno, ba, niko, bueno, konotazio jakin batzuk, batez be, gazteleraz izena, niko, bueno, eta euskeraz, niko, terriblea da, bai, bueno, igual, kuraduria edo Ego Amerikan erabiltzen dauen, bada, por bat, amableagoa edo, eta nik uste dut, badala, igual, kuraduria zentzun zabal batean, ezta? Eta laguntza, eskainitzeko aukera moten dozkulako, artistekaz edo eurone, eta beste edo beste konotazio bat, edo beste izenaren edo kouret komisariotza nola ulertzen dugun, edo azken batean emoten dutxo aukera hor ezebez ez dagoenean, ez da, baldintza batzuk edo albidetzeko eta sortzeko zeo zer hor ateratzeko. Gero, kultur kudeaketa pilo bat, ia denpora guztian kudeaketan zagoz, ez da, danok dakigun moduan. Ez da, lanaren parte bata, bai ez espreski nineuk edo, no, edo nok lan ez da, horren bitartez, zeo zer lortzen duzu, bai ez kudeak eta berez. Mm-hmm. Kudeak eta autonomia lortzeko gauza askotarako, ez da, esango neukenik. Mm-hmm. Mm. Bueno, akaixo ni Uxue Arrieta naiz, Uxue Arrieta Otaola naiz. Bigarren abizena esaten dut, ze azken aldian nire amak esan zidan, Uxue Mesedez. Esan bigarren abizena. Ez ara Uxue Arrieta Otaola, zara. Eta, noiz eta dezerozoa den niretzat, ba, esango dut, ez? Gertatzen da, identifikatzen duzunean zure burua askotan gertatu egiten da, konfliktoak eratu egiten direla, ez? Zenik esaten dudanean Uxue Arrieta Otaola iruditzen zait, ba, edo medikuaren gana noala, edo legearekin zeo zer dakadala, ez? Edo epaitegi batetan nagoela, edo poliziarekin izketan. Aldiz, ba nire mari gustatu egiten zaio, ez? Ez dago inoiz identifikazio bat guztiei gustatuko zaiguna, edo konfliktuak beti eratu egiten dira. Lehenengo nahi, oso pozik nago hemen egoteagaitik, ni baino eskarmentu asko zer gehiago daukaten bi emakumeren artean, niretzat plazerra da. Eta esan dituzuen gauzak, esan nahi nituen gauzak, ikutu dituzuela gutxi gora bera, igual da esperientzia gutxi daukadan ez, ba, esan dituzuelako, baina bai parte batetan, hori, Mirenek esan duena, aurkezpena, ni artista naiz, arte formakuntza daukat, artea ikasi nuen, Bilbon lehenengo, bueno, Leioan lehenengo,
Kuenkan ondoren, Valentzian ondoren eta Bartzelonan azkenik. Eta artean, artista moduan hasi nintzen lanean, eta artean jardun naiz denbora guzti horretan. Orduan naiz eta kulturkudeak eta izendatzen diren gauzak egiten egondu naizen ere bai, nik nire burua artista moduan ikusi egiten dut, eta saiatu egiten naiz berti, zango genuke, kudeaketak daukan plastikotasun hori lantzen, ez? Mirenek esan du adibidez kudeaketa izan daitekela modu bat, ez? Beste zeo zer lortzeko, baina kudeaketak berak ez daukala interesik. Ni igual hau bigarren ataleko parte zeo zer da, baina orain esango dut. Niretzat bai da, nire buruari ezarri dudan zeo zer da, nola egin kudeaketa hori sormen espazio bat izan daiten, nola eraldatu dezaken kudeaketak ekoiztu egiten diren gauzen gauzak nola eraldatu ditzazke, eta nola egin dezakegun lan ere esparru bat non ez diren hain zurrunki bereizten zer den kudeaketa eta zer den sormena, ze horrek ekartzen dizkit plazerrak entzen dit, esango genuke, ez? Eta azken boladan ari naiz nire burua jartzen tokian non plazerra bilatzeko toki horietan, ez? Eta kudeaketaren zurruntasun horrek badauka zailtasun bat, eta ia horri sormen bidetik nola landu diteke. Bueno, itxariko dut, onago bidatu nahute traktora moduan edo traktoraren kide bezala pixkat proiektua edo traktora bera azaltzera, traktora 2013an eratu genuen, formalki ez, juridikoki, baina traktora zer izango zen lantzen hasi ginen 2012an, eratu genuen nik, Ainara Algoibarrek, Vicente Vazquezek eta Marc Vives, laurak artistak ginen, orduan bizi ginen Bartzelonan, eta bueno, traktora kooperatiba bat da, artisten kooperatiba bat da, eta guk eratu genuen baliabide bat moduan, tresna bat moduan egin nahi genituen gauzak bideratzeko. Eta esango dizuet zuzenki zeintzuk ziren gauza horiek. Guk gure artean lan egiten genuen, zentzuan, ba, norbaitek grabaketa bat egin behar bazuen, ba, Inara grabaketa bat egin behar zuen, eta ni soinularia nintzen. Nik egin behar banuen grabaketa bat, berazen nire soinularia. Nik montatzen nuen, ez dakit, Marken bideoa. Eta Markek egiten zian niri, ez dakit zer, ez? Ba, geneuzkan, elkarlanean, batak bestearentzat lan egiten genuen. Orduan, traktora izan zen guretzat hori formalizatzeko modu bat, lan hori formalizatzeko modu bat. Bideratu egiten zuen, ba, materialeak guztien artean adibidez erosial genituela, funtzak, esan edo, ba, bideokamerak, mikrofonoak, tripodeak, horrelako gauzak, baina garrantzitsua goazena, eta izaten du, jarraitzen du izaten, momentu horretan zen, bideratzen zuena traktora zen proiektuen garapenean, garapena gure modura egitea, eta nola da hori. Normalean proiektu baten garapenean fase asko edo lan ezberdin asko egiten dira. Zuk artista bat bezala instituzio batentzat erakusketa bat ekoizten ari zara, eta ekoizpen prozesu horrek dimentsio ezberdinak dauzka. Zuk artista moduan ordainsari bat edo honorario bat jaso egiten duzu egile moduan, ez? Baina hortaz aparte maiz lan asko egiten dituzu. Adibidez, ba, bideoaren edizioa. Bideo instalazio bat egingo dut. Eta horrek bideoak grabaketa bat dauka, ez? Kamera lan bat dauka, soinu lan bat dauka, ekoizpen lan bat dauka, hotelak hartu behar dira, bidaiak hartu behar dira, ez? Lan horiek, hirugarren bati kontratatzen badizkiozu, instituzioak normalean ez daukate arazorik hori ekoizpen aurrekontuaren barnean sartzeko, ez? Lan bat da, ekoizpena egiteko beharrezko da. Aldiz, artistak berak egiten badu, zailagoa egiten da artistak lan horien gaitik kobratzea. Ze beraiek ja badaukate egile moduan beraien ordainsaria, esango genuke. Orduan guri traktorak ahalbidetu egin zegun hirugarren instituzio bat eratu egitera bitartekaritza puntu horretan, eta egiten genituen lanak lan bilakatzea, ez? Hori izango litzateke funtzean traktora hortarako eraiki genuen, ez? Gutxi gora bera. Orduan niri traktorak
asko lagundu dit proiektu komplexuetan pentsatzen lanaren dimentsio ezberdinetan. Eta lanaren dimentsio horiek modu hobeago batetan kudeatzen, edo gutxienez guretzat hobeagoa zena. Eta ere bai, gure modura. Esan, ekoizpenak gure modura bideratzen. Guk aukeratzen nortzuk izango diren, ekoizpen horretan lan egiten dutenak, guk egiten muntaiak, guk aukeratzen nortzuk egingo dituzten muntalari lanak espazioetan, eta abar, ez? Hori da traktora, edo hori izan da traktora niretzat gutxienez. Gero hortatik aparte, traktora makina bat da. Traktorak ez du hitz egiten, ez da sujetu bat. Antza gehiago dauka makina batekin, sujeto batekin baino. Orduan makina hori guk traktoraren kide diren artistak erabili egiten dute garatzeko beraien proiektuak esango genuke. Eta hortik aurrera traktorak ez dauka zer esan. Mirenek ere bai lehen esan du elkarlana eta elkarkidetzaren arteko esango genuke, ez, kolektiboa eta elkarlana, askotan esan digute traktora edo izendatu da traktora kolektibo bat moduan, traktora ez da kolektibo bat. Traktora artisten kooperatiba bat da eta makina bat da. Orduan traktora izan daiteke momentu bakoitzean traktora osotzen duten artistek nahi dutena. Eta baliatu egiten dute, erabiltzen dute traktora beraiek aurrera atera nahi dituzten gauzak egiteko. Orduan, prozesu horretan, ba, jundi ateatzen gauzak. Ba, Nadernik eta Bizentek argitaletxe bat atera nahi genuen liburuak ateratzeko, eta traktorak argitaletxe bat dauka, esko deitzen dena. Hortik katalogo bat egin nahi izan zen, kartografia bat, artisten liburuak sakabanatzeko eta bat, sistema eragilea sortu zen, eta traktoraren barnean dago. Ainarak eta nik nahi izan genuen autoeskola moduko bat egin artea eta denboraren artean lantegi moduan eta kinu sortu egin zen. Ondoren espazio bat nahi izan genuen lan egiteko, traktoraren gauzak gordetzeko eta atoi eratu genuen pasadan urtean, ez? Eta traktora eraldatzen jungo da eta joango izango da, ez dakigu zer izango den, ez daukagu eborririk. Ez dauka identitate grafikorik, ez dauka deskripziorik, ez da definiziorik, eta horrela jarraitzen izatea nahi dugu. Mm-hmm. Ze horrek bideratuko du traktoraren eraldatzeko potentzia osoa eta definizio faltaren potentzia. Eta traktorak ez du eukiko nik gaur nire burua aurkezteko eukiditudan arazoak. Oso interesgar, parkatu, eh? Bakarrik esan, aztu iatala esatie, hasieran eskerrak emoties, eskertzeko aties, olako aukerak, normalean ez dozu zer egiten duzu, horretaz hausnarketak egin egiten duzu, eta olako metodo konparatiboaren bitartez sortzen dies egiteko, bueno, adibidez zuk esaten zen duena makinarena, nik adibidez bulegoan ez dut holan ikusten. Baizik eta entitate bat berez erantzunkizun bet daukaguna guk eta hor dago. Igual baditeke be sortu zanetik espazio jakin bati edo lotute. Ez dakit, neure artien nau, bueno, bai, sorrerak edo asko esaten dabe, ez da? Bai. Gauzen edo... Bai, bai. Bai. Bai, kolektiboa azkenen irura zatozte artean mundutik, igual artistaen figura individuala ere oso presentea ona, baina kolektiboa autu desberdinengatik bilatu ezute, edo alabeharrak emantzaitu, zure makina bezala zehuzu, igual oskia zuen kasua diezu zendaritza horren autua kolektiboki, ezakit makina bezala platea zenuten, edo izan zen beste... Ez, gehiago izan zen... Bueno, Uarte Zentroa espazio polemikoa izan da beti, sortu zen dago 20.000 metro karratu dituen espazio arte erakusketarako espazio bat, ato trapo, izugarria da, bueno, ezagutzen duzuenok, badakizu espazio handia da, oso, bueno, oso ederra da erakusketarako, baino 4.000 biztanle dituen herritxo batean. Et orain gehiago ditu, orain Uartek 7.000 ditu, baino eraiki zenean 2007an, 4.000 biztanle besterik ez zituen, eta Uartek
herriak behar zuena etzen arte zentro bat, behar pilo bat zituen, instituto bat, kulturretxe bat, baino ez arte garaikiderako alako espazio bat, ez? Eta hala ere, bueno, proiektu oso pertsonala izan zen, alkatearena konkretuki, eta udalaren diruarekin, bueno, diruarekin ez, udalak oraindik ordaintzen duen diruarekin egina, ez? Eta beraz, inauguratu zen egunean, aurrean bazegoen manifestaldi bat. Herri guztia, esan ez, ba, ez zutela euren buruak identifikatuak ikusten alako proiektu batean. Orduan, bueno, beti izan da oso polemikoa, hortik, bueno, ba, zuzendaritza aldaketa batzuk, gauza pixka bat ola turbioak, arte garaikidearen munduan gertatzen direla askotan, ez? Eta beti gainera, bueno, jendea etxela joaten uartera, ez? Beti guztiona hotan, ez? Uarte zentroa. Orduan, Nafarroako komunitate artistikoa beti egon gara pixka bat hor, pues, proposamenak egiten, ez? Adibidez, 2010ean sortu zen Nafarroako arte garaikidearen plataforma. Bueno, lako asamblada erraldoi bat, ez? Nafarroako eragile eta artistez osatua eta non proposamenak egin genizkion uarte zentroari, ez? Ez zuen aurrera egin, ez uartean aurkeztu genituenak, ez gobernuan aurkeztu genituenak, ez ere. Orduan, bueno, 2006an zuzendaritza aldaketa horrekin eta Nafarroan 2005an gertatutako gobernu aldaketa horrekin bazegoen, ez, aukera zerbait egiteko. Gainera, bueno, patronatuak eskatu zuen erakusketa bat, zentro bat ez izatea, baizik eta prozesu artistiko osoa kontutan izaten zuen zentro bat izatea, beraz? Aukera izan genuen, eta horre, plataforman elkartu ginen, lau kide elkartu ginen, eta proiektua zera, idatzi genuen, eta aurkeztu genuen, bai? Horregatik, hortik dator, bai? Kolektiboan lan egitea zergatik, ba, horrela lan egiten dugulako orokorrean, ez, laurok. Laurok elkarrekin ez dugu inoiz lan egin, baina bai nik beste kolektibo batzuk izan ditut, beraiek ere, orduan, bueno, lanerako ezagutzen dugun modua delako. Sinesten dugulako, lanerako oso modu integrala delako, bai? Lau pertsonen artean hartzen genituen arte garaikidean dauden alor pilo bat, ezberdinak, ez? Eta ezagutza pilo bat, bai? Beste modu batez, zuk bakarka baldin mazoaz, ba, ez da gauza bera, inondik inora. Bai, baita ere, lehen uste dut izan dugula baita denborei buruz, ez, luzatzen dira denborak modu kolektiboan lan egiterakoan. Bai, baina da pixka bat, kueze sonrikezez, no? Hau bera da, ez, kolektiboan lan egiten baldin baduzu oso aberasgarria da. Eta ez bakarrik aterako den emaitzaren dako, bakoitzaren dako ere, bai, eta kolektiboaren txako ere. Orduan, bueno, oso modu niretzat aproposena, igual, ez, alako lan bat egiteko. Zezakit erantzun dudan, zezakit zeintzen galdera, baina, bueno, zerbait kontatu dut, ez? Ez, zeneritza kolektiboan autua zergatik eta... Niri interesa, bueno, asko eskertu dut apur bat kontestu amateaz, gauzak ez dira sortzen espontaneoki, baizik eta, bueno, bere kontestua daukie, eta nik goratzen dudan, igual momentu honetan 12 urte pasata edo 13 urte pasata arraro egiten da esatie ba, Bilboko eszena artistikoa 2009an basamortu bat zala. Ezta? Ze gaur ematen duzu astikada bat eta ateratzen jatzuz Azkuna Zentralen alondegia sana, ez dakiz ze, Bakinor edo Gulako espazio txikiak ekimen asko dagoz, hemen non dagoz, Okela, Konsoni, ez dakiz zerbait, errealitatea da 2009an zegoela, bueno, beste panorama baten aurrean geunden eta bazen holan ba existitzen ziren on bazakita bizal, handik eta gutxira zarratzeko sana edo Konsoni edo baita be Aziberria zan Larraskitu, autogestiotik edo eta autogestioan edo lan egin dagoen proiektu bat, giro laguntza publiko hori gabe. Bai, orokorrean edo horrela bizi neban nik eta nire ingurukoek, arte eszenakoek, olako baegoan olako desenkantu bat. Eta alde batetik sortzeko edo bulegoa sortzeko, bai, behar izana hortik sortu zen,
Bai, bestetik be lau lagun ginen, ez ginen lehendik, bueno, batzu bai gure artean bai, lagunean ginen lehendik eta behi batu ginen olako ezagutzen gendun instituzioak, esperientzia bagendun unibertsitatean, museoa edo, bueno, museo generikoan edo danakoa, eta zan, ez, egiaku gustatzen era hoiek guk nahi dugu zazmatu gure erak, ez da? Orduan bazan, zu komentatu duzu moduan, ez da? Olako autonomo izateko naiz eta autonomia relatiboa izan, ze azken batean dirugo laguntza publikoen bidez edo zera mantentzen dugu txiringitoa, ez da? Bai, bazan olan gauzak zure erara eta ez bakarrik zure erara, baizik eta era esperimental batean edo gauzak nola egin, berrazmatu eta ez jasotako moduak edo bai, automatikoki edo autopilot moduan edo reproduzitu. Eta zentzun horretan zuon edo zuk botatako Maialen galete egizen edo agertzen dana Jesus, entzuan. Abai, kulturko deaketa feminista bat edo nola ulertzen dugun eta bar, ez da, nik uste dut, argiego ala guretzako arte esparruak nahiko erramintza emoten dauzela, ez da? Hau da, feminista dana da, normatiboa ez den guztia, nire iritzia, ez da? Eta orduan, ba, arte esparruak edo praktika artistikoak berez erramintzak emoten dauz, ez da, esperimentaltasuna, hau da, ba, frogatu daigun, ez dakit nola egingo egun, igual modu inuzente batean edo niko naiz batean, baina hori izango litzateke uste dut apur bat oinarrian egoan nahia eta gogoa. Eta hori egiteko zuk dinozuna, ez da, taldean lan egitea da oso aberezgarria, ez da, horrek emoten dutxun horako oso bada. Nahi. Nola ulertzen zuz, egia, bueno, jorratzen egian zehar lorotakoa da feminismoa, gero euskal markoa ere badago, zuen kasuna dira, zuzue, praktika feminista da nola ulertzen zuen, edo kulturkudeaketan feminismoan zehar lorra horri? Ba, nik hemen apuntatuta daukat. Egia esan behar badut, ez dakit galdera honi erantzuten. Da, zer da kudeaketa feminista, ez daukat ideia argirik, eta behin eta berriz asmatu beharrean egon beharko dugula edo dudala iruditzen zait. Ez? Nik zehozer kontatzekotan esango nuke niri kultur kudeaketa deitzen den gauza horrek ze bideak zabaldu dizkidan eta zer ikasi dudan hortik, eta hortik abiatuko nintzen, espero horrek balioko duela hurbiltzeko zehozer. Ara, vale? Ba, niri mirenek esan duen bezala eta uste dut oskiak ere bai, niretzat kultur kudeaketa izan da burujabetza prozesu bat eta instituzionalizazio prozesu bat izan daiteke ere bai kasu batzuetan. Proiektuak modu integral batetan pentsatzeko eta proiektuaren fase guzti horietan eskua sartzeko. Burujabetza prozesu bat den einean eta esperimentala den einean, nik bai hor aurkitu ditut nire bideak edo nire tresnak edo nik nola egin nahi ditudan gauzak eta ez ezarrita datozen beste gauza igual Mirenek esan duen normatiboak, ez? Eta parte horretan, esperimentazio gune horretan zabaldu aukerak zabaldu egiten dira errazago kontestu horretan. Eta pentsatzen dut horrek niri bai ekarri dizkidala, ez dakit feministak, baina desde luego zeintzuk diren nire moduak eta zeintzuk diren nola egin nahi dituan nik gauzak eta non sentitzen nahi zen ni gustorago edo ez. Ez? Eta ere bai ulertzeko kudeaketak bai artelanetan eta bai emaitzetan daukaten agentzia sakona. Ere bai kultur kudeak eta esparruan lan egitea, ekarri dana emakume askorekin kontaktuan egotea.
Ze arte artisten esparrua emakume gutxiago aurkitu ditut nik nire bizitzan kulturkudeak eta esparruan baino, eta horrek ekarri dizkit erreferenteak, adibidez, beste emakume batzuekin batzuk ezagutzea, beraiek nola egin dituzten gauzak, nola antolatu dituzten gauzak, nola zuzendu duten arte zentru bat lau pertsonen artean, edo nola montatu duten arte bulego bat, nola egin diren, eta espresoki zein protokolo eratu dituzten, zeintzuk dira bere giroak, nola lortu dituzten, hor asko ikasi dut, esango genuke, eta arte esparruan ez zitzaidan, hainbeste gertatu, artista moduan esan nahi dut. Hor, erreferente itzela niretzat da Idoia Zabaleta. Berak daukalako, bera ere artista da, azala deitzen den sormen gunea kudeatzen du, eta niretzat Idoiaren erlazioa berak, bere artistaren lana eta azalaren artean, hor eraiki egiten diren sinergiak, azalan gertatu egiten diren gauzak, eta horiek nola eraldatu egiten duten bere praktika pertsonala, eta bere praktika pertsonala nola elikatzen du azalak daukan giroa eta azalan lortu egin diren gauzak, baina izate referente itzela da. Adibidez, guk Ainara eta nik nola landu egiten dugu hori atoitik, adibidez, ba, Idoia Zabaletari foku bat egingo diogu, bere lan guztia katalogatzen ari gara, bere lehenengo bakarkako erakusketa egingo dugu, dena ondo badoa urtarrilean inauguratuko duguna, non atzerara begirada bat egiten dugu Idoiaren performance guztiena, eta hortarako lagundu gara Isabel dena beran bulegoa hasi zuen ere bai arte teoriko batekin, eta jende askorekin, diseinatzaileak, itzultzaileak, eta bar, ez? Orduan, nola ikusten dudan nik kulturkudeak eta, ba, interesatzen zaidan zio zer aurkitzen dudanean, sartzen naiz. Zakonean, eta ber nola egiten du honek, eta nola da, eta zer, eta zer lazioa dauka bere arte lanaren eta bere kudeatzeko moduaren nola elikatzen dira, ze sinergiak daude, eta laguntzen. Ba, zainduko dut hau. Zainduko dugu hau eta erakutsiko dugu hau eta emango diogu honi bultzada bat, ez? Esango genuke. Hori izan liteke adibide bat nola hori feminista den, baina gutxienez horrek bai nire ematen dit askatasun sentsazio bat eta zagin nola esan, zaintza sentsazio bat eta maitasun elkar maitasun sentsazio bat oso gustokoa dauka dana. Eta igual gizon asko dagoen munduetan ez duan aurkitu. Ba, pixka tortik. Galderaz, nik eratzen dut edo ez galderaz. Ja esken nengoen, zuten uzuerla, gustora, eta galduna. Ez kulturkudeak eta feministaz egia denboraz gabitzala nahiko ez du. Bai, nik bai, gauza bat, lehen ere Masajeen taldean komentatu dugu, bueno, nik kultur kudeatzaile terminoarekin ez naiz bat ere eroso sentitzen, komisario ez naiz izan gainera, ezakit, proiektuen koordinatzaile naizela esan izan dut beti, baina bueno, ez da, gertatzen zait kultur kudeatzaile hitza, ezakit horrela den, baino aldentzen nau sortzaileen gandik, eta niri gustatzen zaite sortzaileen ondoan egote uste dute zuen lanerako prozesuek erakusten dutela asko baita egunerokotasunean erabiltzen ditut nik asko, orduan beti kulturkudeatzaile terminoa pixka bat urrunarazten nau, ezakit, hau izango da, bueno, nire buruan dauden emozioen, ez, oreka edo desoreka hori. Eta gero komentatu dugu kulturkudeak eta feminista badagoenik, egon behar duenik, ez dakit, ere terminoarekin ez gauden oso ados baita taldean, baina bai, bueno, karo, feminismoak egin aldizkion ekarpenak, ez, kulturkudeak etari, baina ez bakarri kulturkudeak etari, gure bizitza osoari, ez, orduan kulturkudeak eta feminista egon behar du, ez, kulturkudeak eta feminista izan behar du, ez. Gure bizitzako beste alor asko bezala edo laneko beste alor asko bezala, ez? Beraz, ezakite, parentesi artean sartuko nuke feminista hori, ezakite. Bueno, gogoeta hori hasi dugu hor taldean Masajeetan eta ezakite. Igual zerbait gehitu nahi duzu, taldean ginenok
horri buruz edo ez. Izango bada, feminista izango da. Bai, bai. Bai, eta kaso hori, nik uste te interesgarrena izaten dela batzutan, gero bestela hemendik atea eta bakoitza bere txea juten da, eta esan nahi deuna bintzat hemen aukera bintzetuztea. Egia baita luze beste galderatzuk batzu den hortatzen, baina ez dakit zuek ordu bikle ordu gutxi dialako, eta igual honena zeri heldu, ze interes, ze esateko. Ba, igual jendea animatzen den bitartean, nik heldu nahi nioke Mirenek esan duen beste gauza bati, burokrazia. Ez? Nola, nik neukan ere apuntatuta hemen azken urteotan, nire azken lau urteetan, edo nola hasi den asunto burokratikoa, generalean. Eskadiru, eskaera, justifikazioak, dokumentuak, kontratuak, konbenioak, aseguruak, eta mundu horretan ez, nola murgildu eta nola bizi urtikaria atea gabe, ez, egunero. Hiritar moduan, ez da? Gustot, kudeaketa edo gauza guztietan dagoela, ez da? Hori da. Kudeatu zure zaki, Instagram kontuan, nahi zure... Bai, nik ez daukat Instagram konturik. Neu, ez da. Jo, las kudeaketaz al minimo, ez? Eta hor du... Baina, bueno, horren arira adibidez, beste referente bat pixkat mai gainean jartzea arren, ba, guk daramagu pare bat urte, horren arira APG-ren inguruan ikerketa bat egiten. APG deita Artist Placement Group, deitu zen 70. hamarkadako artista talde enpresa kontzeptual bat. Eta asmatu zuen, bueno, sortu zuen Barbara Estebini deitzen zen emakume Londreseko emakume batek. Eta guri oso interesantea iruditzen zaiguna, beraiek egiten zutena zen Artist Placement Group enplazatzen zituzten artistak artesparrutik kanpo tokietan, lehenengo industria gogorretan eta gero ondoren zerbitzu publikoetan enplazatu egiten zituzten enpresa horiek kontratatzen zuten artista lez lan egin zezan. Gaur egun, artisten erresidentziak ezagutzen ditugun moduan, pixkat, hortan datza, ez? Barbara Estebinek asmatu zituen esango genioke, ez? Baina Barbara berak, bera deitzen zen, The Secretary of Honor, APG-ren sekretari honorarioa, eta berak bere izena sekretaria moduan aurkeztu izan zuen beti, ez? Ze berak egiten zuena da, APG makina horren kudeaketa egiten zuen, ez? Lortzen zituen, enpresekin erlazioak kontratu horiek egiteko, lortzen zituen diru laguntzak, gehitu egiten zituen influentziak bere inguruan, hori lortu zegin, eta hori materializatu egiten zen dokumentuetan. Papera, kontratua, konbenioak, eta adibidez guretzat oso inspiratzailea da bere lanan murgiltzea ikusteko nola, adibidez, 60. hamarkadan Barbara Estebini honek burokrazia eta arte kontzeptualaren artean eraiki zuen zubia, baina agian emakumea izan zelako hori ez dela ikertu behar bezala eta ez dela erakutsi arte kontzeptual proiektu bat moduan beste batzuk egin diren bezala, ez?